Nonotxan. Etxean goizero hasten da zalaparta, aita eta naia presakago sarian, jamona eta potxila sailorategian, jamaldiz ero moduan. Niko miki batekin bainu gelan, guztiak ezinean, etxetik irten dira, korrika ziztu bizian. Ondoren eskolara, ikastorduan lo egitera, esna irteteko jolas ordura, zatoz gurekin jolastera, pasatuko dugu primeran, hauxe da nire familia bitxia. Pozik bizi gara, kostaldeko herri batean, hara hor behean auzokoak, zatoz gurekin jolastera, pasatuko dugu primera.